Elkarrekin eraikitzen Urola Erdiko Iraurgi Berritzen Garapen eta Berrikuntza Agentziak eskualdeko ikastetxeekin elkarlanean sortutako proiektua da, eta eskualdeko hainbat eragilek hartzen dute parte. Udal, enpresa, merkatari, osasun zentro eta Urkome Urola Kostako landagarapen elkarteak besteak beste. Proiektuak 3 helburu nagusi ditu. Lehenik, ikaslea ikasketa prozesuan protagonista eginez, ekintzailetzari lotutako balio eta gaitasunak sustatzea. Talde lana, autonomia, iniziatiba, IKT-en erabilera, sormena eta komunikazio gaitasuna. Bigarrenik, ikasleek eskualdeko egoera sozioekonomikoaren berri izatea. Eta azkenik, irakasleei metodologia berritzaileekin esperimentatzeko aukera eskaintzea. Bueno, alde batetik nik azpimarrako nuke irakasleengan sortuan elkarlaneako gogo hori. Nik uste arazo egoera baten aurrean jarri ditugula ikasliek, eta orduan beraiek gaitasun batzu landu dituztela arazoiei aurre egiteko. Lehenengo aldiz, ondoko zailtasunak ikusten genitun, eta kostain zitzaigun arrankatzea ze ikasliek klase ordua galdu behar zituzten, ikasliek enpresatara joan behar zuten. Aukeri eman digu ikuspegi berritzaileetatik aurrea juteko, ikasliek protagonista bihurtuta ikusteko posible dalako proiektu bat aurrea ateatzea. Asko garatu duen gaitasun bat izan dela komunikazioa gaitasuna. Alde batetik behaiek prestatu behar izan dituztelako, bai elkarrizketak, telefonotik hitz egiteko ze hizkuntza registro erabili behar duten ondo prestatu. Zera batean, Iraurgi Berritzen batera, azaltzen dizkidete ikaslei zer helburu dituen proiektuak eta zer lan egin behar duten. Proiektuak 2 fase nagusi ditu bere baitan. Lehenengoan, esperimentazio fasean, ikastetxe ezberdinetan proiektuak gidatzearen ardura izango duten irakasleek, ondoren ikasleek aplikatuko duten prozesua diseinatzen dute. Bigarren fasean berriz, ikasleek aurrez irakasleek diseinatutako prozesuaren bitartez, eskualdean arlo sozioekonomikoan ematen diren kasu errealen inguruko hausnarketa egiten dute. Hasieran bastante komplika ginen taldiek eta egiten, beste enpresa dago egin da geratzen, baina gero ja ondo molda ginen, denborekin. Ustez aberazgarriena 2 gauza izan dira. Lehenik eta behin eskola mundutik errealitatera egin dugun sarrera moduko bat, eta bestetik elkarrizketak edukitzerakoan pertsonak ezagunekin aurrez aurre eta telefonoz autonomia hitz egiten ikasi dugula. Valorazio oso positibo, porque gauza berriek ikasti auki ditugu eskolatik kanpoa benetan mundu reala nola da on. Ez gau jute elkarrizketa daitea juta enpresa eta autonomisen lana itxire oso zai izan zen irakaslin laguntzeipe. Proiektutan ikisitako garrantzitsuna izan da gure inguruen gertadin 2 kasui buruz hitzeitie eta jakitie jendik langabezilei eta nolaiteion aurre. Esperientzi berri bat zen. Eta behin hau iten nahi ginela, egunek hasi, lanin segiu eta hola, gauzek atatzen nahi di eta hola, eta errexo egiten juntzan. Dano bakik bezala eta argi daun bezala umiek etorkizune die, eta guk merkatai elkarte moduen etorkizunen landu nahi den momentutiken, argi dake umiek parte garrantzitsu bat izan berde bela, eta umiei eman berreko formazioek garrantzi berezile daukela. Esperientzi polikia da, batez ere lehenengo sektorea ezagutarazteko, balorean jartzeko. Ez da rol sarroiek irakasleak klase ematen eta ikasleak pasiboki hezkuntzako klasea jasotzen uste dut hori puskatu egin behar dela, eta nik uste dut bizitza osoa dela hezkuntza bizitza eta agente eta eragile diferenten arteko proiektu bat. Proiektiko ikasleak ikustia ekintzak zer egiten duen, zerta dedikatzen den oso garrantzitsua dela iruditzaku enpresa bezala. Hemendik urte batzuta, behaiek izan goie gastatzenak eta erosterenak, orduan, behaie bidera berdie, igual merkatari txikitientzat, herrientzat, porque herri baten dendaiek sistema deu, herri deku da. Da egitasmo oso berritzailea, oso berria, eta nik uste horrekin bi aldek asko irabazte deula. Eta askoetiko jendeak ikustia ekintza zertan nahi den lanian oso positiboa iruditzen zaigu. Eta ikasleentzak uste oso positiboa izango dela. Neska mutileak bere haidin ziketan
oso aberatsa izan dela behantzako, autonomi batekin lana merri zen debelako, beak ez deben ezautzen entzunez bakarrik ikusi debelako, eta bere bizimorun gauzek aurre emateko emerdebelako ikasi, ikusi eta bizi. Esan behar da, proiektu honetan irakasleen rola bigarren maila batera pasatzen dela eta ikaslea egiten dela benetan bere ikasketa prozesuko protagonista eta arduradun nagusi. Proiektu bost ikastetxik egitura debe, sortu debe, landu debe, baina honen berdu ikuspegi global batek ez. Azkenin bakoitzek behar realian izartzela egunerotasunin eta hortik aratagoko visualizazio bat importanti zitelako. Ez hori garapena jentzei bai eskenin ezke dula, bakoitzek ezautze dulako behan individuali, baina baita ere ikuste dulako elkarrekin zea portorezke zuen baiari, ez?